Nesemia baitzera nator. Ezin dira umeak baitu. Patricio deitzea. Lagundu, baituko naute. Fortza, Patricio. Zinbat eskintzek. Andere, gauza baliotsuak bakarrik onartzeiteu. Zeaizea iradokitzen. Zea, ez diteu pinguinak onartzen. Bino, hau ez da pinguinu bat. Ordun, zea. Gitarra bat. Andere. Abetzak, Patricio, abetzak. Eusko odarian gera. Bino, gitar bezala mokizu hoi. Earra. Ordun, zenbat, tambor honegatikan. Bino, etzen gitarra bat. Bakik zein, Patricio. Tum, tum, patx. Zoragarria. Zenbat ordun? 10 euro. Ze hostia! Barkatu? Nesemia erosiko guen? Bakarrikan... Lotxa eman barko liake. Inoiz ez nuke semia salduko. Ama, kakaindet. Oain ordainduko iake?